loca, esquizo, rara, depresivo, antisocial, enfermo, lunático, paranoico, psicópata, chiflado, estás colgado, tarado, perturbado, solitaria, demente, maniático, drogadicta, gorda, Hitzariekin guk etiketatzen ditugu pertsona horiek. estigmak arazo sozialak dira. Buruko gaixotasun bat izatea ez da nik erabakitzen dudan zerbait. eta horregatik ez naiz besteengandik ezberdina. mundu aldatzen hasteko norbaitek eman behar du lehen pausoa. Ez gara etiketak pertsonak gara.